Euskarazko hedabideen aldeko elkartasun jaia ospatu zen Artzinegan larunbatean. Herriko hainbat elkartetan orbanakok hartu zuten parte ekimenean. Asko kostatu zaigu euskara aurrera eramatea herrian, eta hori kentzen baldin badigute, geratzen gara azken pauso batekin. Egin ditugu pauso asko, azkena izan zen proiektu hau, aiaraldea.eus, eta desagertzen bada, ez badago laguntzarik Artzinegako udaletxetik, gauza asko galtzen ditugu. Aiaraldeak egiten duen lana oso garrantzitsua da, zeren eta aiaraldeari esker herri guztietan, inguruko herri guztietan dauden ekintza kulturalak, euskararen aldeko jaiak eta bestelako ekintzak ezagutzen ditugulako. Euskara gure hizkuntza dela, gure kultura dela, eta ezin dugu galdu. Eta momentuz, nire ustez, herri honetan, da tresna bakarrak jarraitzeko euskararekin. Gure ikasleek Artzinegan aukera gutxi dute euskara bizia ikusteko. Eta askotan erabili izan dugu ikasleekin geletan aiaraldearen bideoak edo aiaraldeak dituen ahozko testimonioak beraiekin ahozkotasuna bereziki lantzeko egoera naturalagoetan. Batzutan, olako mugimendu politikoak ez ditugu ulertzen, badakigu politika bakoitza dauka bere iritzia, baina kulturaldetik nik uste dut egiten den lana bultzatu behar dela. Yo creo que los ayuntamientos, en este caso el Ayuntamiento de Artziniega, tenía que seguir apoyando a los medios de comunicación, a los temas culturales y deportivos de los municipios y sobre todo estos municipios pequeños, porque sin ellos no tendríamos la suficiente capacidad para llegar a avanzar en los proyectos que tengamos. Ez daukagu euskaraz bitzeko aukerarik Artzinegan eta zuen laguntzaz edo hori uste sustatu egin leikela. Pozgarria da noizbenka ikustea aldizkari bat euskaraz hemen inguruan sortua, aldizkaria eta gero interneten egiten duzuen lana. Lo que sí tengo claro es que lo que no se puede hacer es utilizar el euskera como moneda de cambio ante nada o como una lengua de enfrentamiento. Hombre, yo creo que el euskera es patrimonio de todos, el euskera no debería formar parte de la lucha entre partidos, yo creo que es patrimonio de todos, todos tenemos que apoyarle, todos tenemos que defenderlo y bueno, consideramos que poco a poco se va recuperando el uso del euskera en Artziniega, en la comarca de Aiaraldea, y es importante que se siga fomentando. Euskararekin egunero bizi behar dugu. Eta niretzat aiaraldearekin euskara egunero izaten dugu. Egunero dago gure herrian, egunero dago Artziniegako jendeekin. Eta behar dugu bultzatu, eta zuek badezute eskuan erramintak, tresnak hori azaltzeko.